latinez jaso zen, eta hor, zaharrena izanik, latinez, egon diren bertziak, dira bat, bigarrena, aberri azkiaren alde, jende librea jaiki, aberria libre izan dadin, jendarteak ere libre behar du, latinez da, pro libertate patria, jens libera estate. Gazteleraz ere badaude bertsio desberdinak, ser libres para que la patria sea libre, la gente debe ser libre para que la patria pueda hacerlo, por la libertad de la patria, gente libre en pie, en nombre de la patria, ser libres. Gero dauzkagu, Sarioarena proposatutako bi, Euskotarren aberria Euskadi da, eta Jangoikoa eta Aldeak Ezarrak. Gero, gerra garaian gora Euskadi aztertuta zabaldu zen, batzuk ere gora Nafarroa aztertuta, erabili izan duten. Eta gero, mota askotakoak, bi proposamen egon dira, justu epentzako jaso dugu, bata da, herria eta hizkuntza, zakendar batek proposatu zuen izan behar dela gure nazioaren aldarri berria, herria eta hizkuntza. Eta urtsi proposatu zuen aste honetan, zazpiak bat, baina nik uste hori, orduan, labur, iritziak emango ditugu, zemen ez duen jor estreski ezan hemen azaldu nahi duela, baina bakoitzak eta bakoitzak zer proposatzen duen. Zergatik zuko baratuko zaren niga ipatu nuen, nahiko erentzako dugula, bi nahaztuta, zen niri dena eman behar jako hori asko zen zait. Baina biren nahazketa edo pentsatu nuen. Nola proposatuko zenuke? Daude beste bertsio, aberri azkiaren arte, jende librea jaiki. Nik proposatuko nuke izan nabar, ze izan nabar nerezako da izatea alderdirik gorria, eta gero gure estatuaren izena eta hizkuntza zen. Nire percepzioak esaten nau, Navarra ez dela bakarrik estatuaren izena, baita ere dela margo batena eta baita hizkuntzarena. Hau da, nabardun adierak esan nahi du euskara ez egiten duna, nabarduna. Edo lingua navarro liberak bai esaten du, lingua navarra. Izan nabar. Baina gai hori bueltaz hori eman barik ere ikusten dut oso zehatza izan behar dala. Eta konturatu naz, hori zain errezagorik eta gehieno da bultzatzeko errezagorik ez da, beraz, azpinak bat, horrein ez bai dugu egikan ditu. Hau da, Eunda Borraka Marrute daukan aldardia da, Nafarroako Euskara elkargotik hasi izan zabaltzen, eta gainera zazpiak hitzak zazpi letra dauka, eta batek egin du. Eta guztiak gehituka bat ematen du. Orduan, ez duzu erokituko, nire ustez, zehatzagorik, politagorik eta borobilagorik. Hain zuzen ere, deno hori dagoen Euskara egiten dan zazpi herrialdeetan bat egitea. Larrak hitz egiten badu gaur, esango diozu esin du. Zaudete nire gaian eta gute asko nondako baten hori, ezta? Bueno, lehenengo eta behin, komunikazio estrategiak markatzen ditugunean, bai esparru fiziko batenako, edo bai enpresa batenako, eta bar, montatzen dugu estrategia. Da, nire ustez, txalotzen dut eta posten naiz iniziatiba honekin, hori Luis patxi ditzen dut, beharrezko da, dut etxinari, baina importantea da ondo pasuz batean. Zer gertatzen da lemarekin, zer gertatzen da domenioekin, nireko bizarro moduan, eta zer gertatzen da hildoarekin, eta zer gertatzen da ezin ditugu pasoak saltatu. Lehenengo pasoa da izena. Izena. Bigarrena pasoa da, gaur hemen orden betian ez dagoena, da nortasuna finkatu. Guk izena bat daukagu, da nortasuna finkatu.
finkatzen badugu, hor ditugu oinarriak, baita ere inoa egiteko, baita ere leloa egiteko, baita ere beste konstruzioa egiteko. Ez ditugu eraiki. Ezer, ordena hori ez badaran dugu. Da horregaitik, daukagu, hain dispertzio handia esaten ari garen gauzetan. Da, nik uste dut hor, bihar edatzi, ez den noiz, ordena bat, eraman beharra daukagu. Orduan, proposatzen diana, oso polita dira, baina nik ez dugu erramita zientifikorik esateko, lehenekoko nahi dut, bigarrena nahi dut, hirugarrena nahi dut, edo beste proposamen bat nahi dut. Da orduan, erramita zientifikoiek montatzen joan behar da. Hori ez daudu egiten gai zientifiko. Baita proposamena da, hori buru nahi esaten, Nafarra, Euskal Herria barna, orduan zuzari izabek komentatzen, paso ematen behar da, non gaudeno, non nahi dugu joaten, eta zer izango da egokiak horregatik gaude batuta bat. Orduan nik du, Nafarra, Euskal Herria barna, jada gozan da. Eta zerbait, zuzari izen burua esaten. Eta deno, baita lekoa, pertsona. Eta izan gara behar zer importantena. Pertsona, edo lekoa. Horregatik, lehenengo puntua du naiz, pena da bakarri emakume bat egote. Orduan horrekoa emakume, gehiago ekartzen behar da. Eta nintzen du, hitza hori, batuta dago baita emakume, baita gizona. Bale, itxoiten dago horra bezala, Aurrera. Esan nahi dut izenaren ahatekin bat natorren lehenekin, baina bakarrik ari gara, beste gai batzuk, hain zuzen ere izenari buruz behar direnak etorri direnako. Batetik eta bestetik, nortasuna finkatu, nire uste Euskal Herriaren nortasuna guztiz finkatuta dago, ez dagoena da guztiz zabalduta, berdina da, hain zuzen ere danak behinik Euskal Herriak ez dagoenako. Baina asmo horrekin egiten duen lan, eta espero dut ikustea Euskal Herri osoa ez bada uriko lagoi batean Euskalduna izango da, barban nortasuna, zandot, finkatuta dago, baina izango dut egin Nire iruditzen zen, berrugula gauza oso garbi, eta da, bizi gara gizarte demokratiko bat orduan. Erabakiak hartzen dutenak dira instituzioak. Nafarroko parlamentua alde batetik, Euskadiko bestetik, eta iparraldean dagoen mankomunitatea. Horrako bilerak, eta zongi, aditu edo zaldetasuna dugunok, nire iritziak emateko. Baina azkenean, erabakiak hartzen dira maila horretan. Orduan hori garbi izan behar da. Esan duzuna oso sakona da, nik beti pentsatzen dut gizartea ez dela demokratikoa, legeak ez badea demokratikoa, ez dut inoiz horrela behar. Zuen berdintzen duzu legeak eta herritarra. Ez, nik ez dut herritarrak ematen dute botoa, bototik ateratzen dira erakunde batzuk, eta azkenean erabakitzen dute erakundeak. Orduan, adituek edozein arloa, ekonomia, trena, abiadura handikoa, edozein arloan, badute paper bat dela gai hori azaldu, sakondu, zabaldu, baina azkenean erabakia noski da instituzioa. Oso gai sakona haitutu duzu horrela. Bueno, egin batian arrazoia nugo notzuke, emango nizuke zera ikusita, realia instituzional bat, nire gusto kontrako izanik, baina realitatea itxusi izan arren, hor egon badagoela. Ordean, abia punto, azkenian iritzi zera batera, ondorio finko batera nio izteko, beste bide batzuk egongo lirateke hemengoz kanpo. Baina gure lana nik usteo dela, lana edo gure bete beharra, iritzi holde bat, iritzi hildo bat proposatzea eta bultzatzea. Guk ez dugu hemen ez erregalatiko, benetan ondorio legal eta eraginkorra duenik. Baina bai eman ginkiela,
hildo bat jokatuz, iritzia eta pauso bat. Ondai, iritsita, ados nago berriro ere dinot, eta gero nire proposamenak beste gauza batzuetan, hortik abiatzen die. Realidade itxuzi bada, erkideoak eta gainerakoak, eta baina zeiz ezinara, horre egon bada. Eta batzuta, eta kontrapungo behar, baina horre egon bada. Bueno, beste galdetik, nik neu Obanuseko aldarria hobetziko nahi. Gertatzen dena da, duda hundia daukatela, zelan itzultzen da latineko lehenko hori. Eta hortxe daukakua. Lau hitz, eta zeiz emagazio daude. Orduan, nola gauzatzen da hori? Gehiagik ematzeke, beti atxikituta latineko zera hortara. Hasierako pertsino hortara. Zergatik hartzen dugu latineko lo bat? Zergatik? Zergatik latinetik hartu? Zergatik latinez... Obanuseko lehua, hobesten dutela. Pero ez da euskalduna, ez? Baina algarria bai, izan daiteke. Aber, ez dut esaten latinez egon behar duenik. Latina euskaratik dator. Barkatu? Latina euskaratik datorrela, gehiena. Konprobatu da dago. Munduan, hainbat unibertsitate daude, latinez ez dutenak hitz egiten, baina bere lehenua latinez da. Ondaka da. Da, ez da behar bat praktikoa, baina da, prestigio barniz bat ematen dugu, esan dezakezu gara, antxinako instituzio, noak toke bat emateko, gertatzen da. Gertatzen da, baina nego Rafarekin berez hori nortasuna etzegin ez da euskal nortasuna. Horrego ziren, euskal egon ziren, baina oso latinizatuak edo latinez. Izan behar izan baldin bazuten, balioa izateko prestigio batik, ziurrenera momentu horretan prestigioak kanpoko nortasun bat zuen, latinak. Eta, latina euskera dela edo egila asko euskera dela eta hortik ez zer entzun ez, baina... Datorrela, euskaratik Euskaratik datorrela, horregatik onartu behar bali badugu latina, espainol hor daukagu, oso indartzua, edatua eta euskera ederra. Horreaino iristiraino iritsi beharko gineak, ez dut uste horrela denik, ezta? Euskal nortasuna eta euskal sustraiak beste batzu dira, eta beste toki bat dut doa. Egia da horrek daukanik, igual, gauzari txarrena jatorria bera dela, jatorri latina duena, ez euskalduna. Eskatasunen egiten dio, baina... Obanusen infantzoen historia hori latina erabiltzen zuten dago ez, nik uste hori dela bigarren planoko zera bat. Ikusi behar duguna da, Obanuseko infantzonak dela instituzio euskaldun bat, Navarrako estatuaren instituzio bat. Teobaldutarrak debekatu zuten nahi, horiek kortean zeuden. Orduan, nik uste hori ikusi behar dela, bai, kortean zeuden, bai, eta Teobalduak debekatu zioten. Eta gero, beste urrengo erregeak, Carlos Hirugarren zeizenek, akatu zituzten. Erail zituzten, erail. Instituzioa da euskalduna, eta Navarra. Gero, ez instituzioa bera, instituzioa euskalduna zen. Euskaldunak sortituakoa, eta latina erabiltzen zute, gara hortan, latina gaur egungo inglesa bezala edo alemana dela zelako, gara horretan. Dena da, nik uste denengo proposamenean, ez dut uste, niretzeta ez dut ulertu, gero hau, latinez mantendu behar denik, bezik eta gero hau oinarri hartuz, euskaratun da, azatuko zuten. Horretan ez da, nik esan duten egin ez dut hori egiten. Eta hori izango da, esan behar da, horita izan daiteke gainera, pero bari osoa. Baina, oinarria esan duzuna, latina du. Horretan iritsin eta ziurrenera nortasuna hor da, esatetukun hori, latina duela. Ez zaidazu, hau den izkoa da, amadago bagozaren mendekoa, Lehenago. Teobaldu baino lehenago baizu bat du. Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban, garai horretan euskaraz ze testu ofizial edo lege testu dauzkagun hemendik. Ez da hor testu. Baina, realidade kulturala hori zen, horrela egin zen. Baina,
itxe behar dugu. Nola? Erakundeak eurak ez ziren euskaldunak. Nola ez? Ez dutelako euskara, izango ziren funtzionamendu osoa, gaur eguneko administrazio bat hemen erreraz funtzionatzea bali badu zaten erdalduna da, ez da euskalduna, euskara zaten da. Ordukoak, ohituragatik haragio egitzi zirelako horregatik ez dakizargatik esaten diazu, de facto, horrela ipezutela, beraz, horiek horrela ziren, momentu horretan horrela ziren, erdalduna, latinesoak. Gipuzkoan, baita ere, herriaren igual, herriaren esaten dago guzten da behintzat, ezberdin. Elite batzuk izango ziren, nagusi da zola zutela da, ziren erentzilea dela zetorrelako. Aurrena etorri zirenak agintzen, latilak izango zirelako eta aietxeak ipini zutelako kultura hori. Baina kultura, erakundean jarraitzen duena, kultura hori, kanpoko kultura hori jarraitzen duena, ez da hori garri, herrikoia, herriarena, euskera, euskalduna ez da, kanpoko hartu du. Egite zuten, horrela dira, zentzu horretan nola desanatugu erabat, ez dakik gure gero, senatuko demokratikoak eta ziren, herriari eskakizun egita, lehen egite ziren, jarraitzen zuten horien eskakizunak, baina zentzu horretan, bere formalismo eta edituran da funtzionamenduan, arrotza. Atzin, interbentzioa laburragoak izan behar dira, Bi oso. Nago, zure batu duzu ginen, eta uste dut, latinezko esaldi batek prestigiatu egin leikela zure lurraldea, eta nunbait, espaldikoa da, are gehiago legitimitate historikoa ematen dizu. Gero daude horren itzulpenak, izenik ez, pila bat, baina latinezkoak, nik ez dakit hori izan behar da, baina ez dugu, onartuko nuke, eta sustrai historikoa badu, baina plen. Hori bat, bigarrena, lehena ipatu dudan nortasunak, herri baten, lurralde baten, estatu baten nortasuna definitzea nahiko gaitza zen da. Badaukat artikulu bat, da, esatea nahi dizueke, ze ondorio tara egitzen dut. Nortasunak behar ditu behintzat bi gauza, bi bata da balio. Eta bestea da, balio horiek gauzatzeko atributoak. Ez dagoat guztiz bukatuta, ze uste dudan, zintzoki uste dudan da, guzti hau elkarla bat izan da dela, dena egiten ari da mundu guztien aportazioa behar. Nik erderaz daukat idatzita, eta aipatzen dituen lau balio. Honestidad, emprendimiento, solidaridad, eta kultura. Bueno, ez da kultura, hemen esan da duzu horiek. Eskatzen dizut, banan, eta euskaraz esatea. Honestidadia. Zintzotasuna. Ez da berdin. Ekimena, elkartasuna, da berezko kultura. Da bakoitza behar ditu atributo batzuk. Bakoitzak? Bai. Bueno, nik atributuak egin nuen zerrendatu, eta gero asignatu. Ez da perfecto dago, ez dela iretzina, Baina bat da, honestidade barruan, hitza hitz, el valor de la palabra dada, zaten duen, lanaren langilea izatea, eta paktatzearen kultura. Ekimenean, zartzen dituen, auzolana, eta ez dakit beste izan da, deitu dion erderaz, arrojo pionero. Hau da, lehenan izan gara munduak da izan. Txingarikasuna. Txingarikasuna. Bai. Ez da itxingarikasuna bakarrik, baizik eta indarra ere, gauza horiek egiteko, ez dugu.
Gero, elkartasunean, nuen gustatzen ez da nera batera bat, da, todos somos hijos de algo. Eta esaten duen horrela, ze historia izugarrizko gitarra du, mundu guztiak eskubide berdinak edukitzea, lehen zauden duen, ez da, hori importantea da, dala berdina. Hospitalidad eta sentido de lo colectivo. Osa, gauza, herriko gauzak lanera dira. Da, berezko kulturan, esan duen, abestu, dantzatu, da lurra, maitatu eta zen. Euskeria eta foruak. Da, foruak ulertuta, gu, euskaldunok, egin ditzako dugula, ez foruak zentu restriktibo baten, baizik eta legeak sortzeko kapazitatean moduan ulertuta. Bueno, egin duen hori ariketa hori, izateko lortasuna. Bakatu, nik ulertzen dudan ostean, konturatu naiz zu prestigio hitza aipatu askotan, eta hori da, landeetik nahi dugunoz ulertzen arabera. Gero, honestizikak, ni uste dut legitimitatea, honestizikak, nion hitza asko daten duzu, baina erreratik dato. Erreratik etorri baliz, esanea guzti desberdinak. Horregatik, gustatu zait, hitza gutxiago esaten, baina hitza bakuntza daukat asko zabalago denon izan. Orduan, non agintzen du alako hitzak? Non asmatu dute? Non dira perolako emankorra? Eta nik kontatu naiz, hitza asko, eta azteko alako mugikorraz, eta hori hainbeste hitza, ederratik iritsi personala esan da gara. A ver, amaitu behar dugu ja eta hori. Bueno, azken hitzak, non hitzen nahi du? Bat emadeia gomina, eta amaitzen dugu. Bebirok eta amaitzen. Bueno, ongi etorri Iruñera, giltza dut badut, giltza jauregi Redin eta Cruzal jauregi ontan. Etxea komunala da, etxea auzokoa, baina necesitamos que cuidarla bien, ¿no? Este edificio. Bueno, Prolibertate Patriargens Libera Estate badu bi ideia astuna, sendoa, nazionala, euskal, ideia hemengoa, gurea da, sakona, Prolibertate Patria. Prolibertate patria da, estatua, nazioa, herria, independentzia, Prolibertate Patria. Eta bestea, gens libera estate, la sociedad que permanezca libre. Bi ideiak, oso desberdinak, berze herriak, berze nazioak, gure ideia euskalduna, gure ideia naparra ere bai, desberdina, ideia politika, sakona, Prolibertate Patria, la sociedad que sea libre, solamente bacarri, una sociedad libre puede tener una patria libre, un estado libre, no se puede tener un estado independiente si la sociedad no es libre. Esas dos ideas son claves y son las más vascas que hay. Bacarri. Egun honetan barkatu berandu xama, iritsi izanagatik. Ogamosko lelo horretan bi ideia aipatu nahi dituzkeni. Bata, Euskal Herriak behar du lelo euskarazkoa. Euskalduna, euskaraz
esan. Naiz eta zalantzarik gabe lelo edo lema horrek izugarrizko balioa duen gure nortasunarekin bat egiten duela. Baina baditu arazo bat baino gehiago, bat da latinezkoa da. Eta beste da bere esanahia, bere signifikatua. Seguru aski ez du esan nahi Gens libera estatu, orain Tomasek esaten zuen horrek, izan, hori ez du esan nahi. Esan nahi ditu zutik. Gens libera zen, Estate hori egon. ez da sum ese berbokoa. Berbo horrek, aditz horrek, esan nahi du izan. Baina sto, stas, stare, horrek esan nahi du zutik egon. Orduan da, gens libera zen, alegia libreak zirenak. Herri librea zutik. Eta prolibertate patria, Tomasek esan duena da. Horrek esan nahi du nazioa, esan nahi du estatua, esan nahi du baita ere independentzia, baina horrela dadin pro da herria librea izan dadin herritarrek librea zutik. Hori izango litzateke itzulpen zehatza. Hori horrela izan da, nik uste dut gogoan izan behar den zerbait dela gure izaeran eta gure historian dagoen zerbait dela, baina gaur egun zalantzarik gabe nire ustez Euskal Herriko lelo bat bilatzekotan ezin dugula latinez dagoena eta esanahi oso zehatzori duena erabilitea. Bigarren, zer da gens libera? Gaurko pentsaerarekin esango genuke herritar libreak. Baina zer ziren herritar libreak 13, 14 eta 15 mendean. Seguraski ziren Nafarroako korteetan zeuden 3 zatietatik bat zen noblezia eta besteak ziren Elizeko gizonak eta Elizeko jendea eta horrela, eta hirugarrena zen gens libera, seguru aski. Baina hori ziurtzat nik ezin dut eman, baina orduko pentsaera seguru aski zen hirugarren estamentuari. Zer esan nahi zuen, lehen horrek, esan nahi zuen herria, alegia, nazioa edo euskal estatua librea dadin, hirugarren estamentua diren herritar horiek zutik egon behar dute, erne egon behar dute, borrokarako prest egon behar dute, ala behar izan ezkero. Oso lelopolita da Euskal Herriaren nortasunaren senean sartzen den zerbait eta baina kontuan izan behar dugu garai hartan latina zela ez bakarrik hizkuntza frankoa, orain inglesa den bezala, baizik gainera kulturaren hizkuntza bakarra. Ez germanieraz, ez euskeraz edo ez beste hizkuntza batean horrelatik gelditu dira orduko esaerak orain inglesez egiten diren bezala eta 8. eta 9. mendean grekeraz eta latinez egiten ziren bezala gelditu dira kulturaren barruan. Abogaduok esaten dugunean indubio pro reo ari gara latinezko esaldi bat esaten, latinezko esaldiak egiten zirelako orduan kulturaren lema bezala. Eta berdin gertatzen da honekin, baina nire ustez horreri eman behar zaio duen izugarrizko balio polita eta garrantzitsua eta gure nortasunaren ezaugarrietako bat dena, baina ezin da izan nire ustez Euskal Herriaren askapen nazionala adierazten duen lehen. Ja, gaizuna lagu, amaitu behar da. Nik, sume, herri txikia izanik, uste dut nortasun honiko lapia izan garela, horregatik iron dugula,
eta nortasun horrek emango digula etorkizuna. Orduan, bada esaldi, nire ustez oso maitagarria, esanguratsua, uste dudala izan zirelako gira, baina nik jarriko dute, izan ginelako gara, garelako izango gira edo gara. Izan ginelako gara, garelako izango gara. Porque fuimos somos, porque somos seremos. Osea, uste dut herri honen tinkotasuna idazten da. Zapalduta egon edo libre egon. Osea, izateko desio hori. Oso ulergarria da, eta uste dut, beste herrietan ez dut entzun hori inoiz, beste esaldietan edo iraultzetan ez dut ikusi. Guk bai askotan erabili dugu. Izan zirenako gara, garelako izango dira, jarriko nuke inklusiboagoa. Izan ginelako gara, garelako izango gera.